Konstituzio Auzitegiaren epaiaren ondoren zabaltzen zaigun egoera berria baloratuko dugu gurasosetik. Lehenik esango dugu ateak zabaltzen zaizkigula. Gipuzkoako Foru Aldundia, GHK, Eusko Jaurlaritza eta EAE Auzitegi Nagusia herritarren ekimenari ate guztiak ixten saiatu da eta ingurumena defendatzea oztopatzen. Baina orain, Konstituzio Auzitegiak ateak berriro ireki dizkigu. Hori izango litzake lehen mezua. Arrazoia eman digute. Zenbat aldiz entzun ote dugu gurasosek epaiketa guztiak galdu ditu, mantra moduan. Garaipen terminoak arinkeriaz erabiliz lehiaketa bat bailitzan. Auzitegi konstituzionalak argi dio. Gurasos, seme-alaben osasuna, ingurumena eta gizartea oro har defendatzen ari da. Legitimoki gainera. Osasuna oso gauza serioa da, ez da joku gisa hartu behar. Pozik gaude, ingurumen demokrazian aurrera pauso bat delako. Aruz, hitzarmena, ingurumen demokrazia bezala ezaguna denak, demokrazia hiru zutabetan oinarritzen du. Lehenik informazioa, bigarren herritarren parte hartzea erabakiak hartzerakoan, eta hirugarrenik ingurumenaren arloan justiziarako bide irikiak izatea. Justizia eskuratzeko dugun oinarrizko eskubideak bertan behera egitean, parte hartzeko eta informatuak izateko eskubideak zintzilik geratzen dira. Orain, oinarriaren inguruko eztabaida judiziala hasiko da. Azkenik, 9 urteren ondoren, Justizia Auzitegi Nagusiak bi galderei erantzun beharko die. Lehena, ingurumen baimenak behar bezala babesten alditu osasuna eta ingurumena, eta bigarrenik, Europako lege zuzentarau eta jurisprudentzia errespetatzen alda. Konstituzio Auzitegiak gurasos legitimatu du. Gurasosek modu kolektiboan defendatzeko hartu duen erabakia babestu du. Hala dio. La integridad y bienestar de los hijos, hijas, de los socios que la componen. Eta epaian bere helburuak islatzen ditu. Promover y participar en el debate sobre la oportunidad y conveniencia de construir una incineradora en Guipúzcoa, que había expresado en el artículo 2 de sus estatutos su oposición a la construcción de la planta incineradora de Zubieta por entender que no garantiza la salud de los hijos de los asociados y que se debe despolitizar el debate sobre la gestión de los residuos en la zona en busca de una solución consensuada que garantice la salud. Epai hau, 2024ko ekainaren 25ko Europa Batasuneko Justiziaren Tribunalen sententziarekin batera irakurri behar da. Giza eskubideen funtsezko helburu gisa, giza osasuna babestea jarri duena, Europar Batasuneko oinarrizko eskubideen gutunean bermatua. Europar Batasuneko Justizia Auzitegiak instalazioaren jarduerak ingurunean eta pertsonen osasunengan duen eraginak, ingurumen baimenaren prozeduraren parte izan behar dute. Eta aurreku ikus daitezkeen sustantzia kutsatzaileez gain, instalazioak emititu ditzakeen eta zientifikoki kaltegarriak jotzen direnak kontutan hartu behar ditu. Azken batean, eta ja bukatuz, aurrera pauso garrantzitsua da auzo elkarteen eta talde ekologisten ekimenerako. Auzitegi konstituzionalak argi eta garbi irekitzen du aukera, herritarrak elkartzeko, ingurumen eraginen xedapen orokor bat edo haiei eragiten dien administrazio ekintza bat modu kolektiboan aurkaratzeko. Babesa, eman dio, eso sí, bere funtsezko eskubidea dala, auzitegitara jotzea, azter desan, ea, eman den baimena, ingurumen baimena, legearekin bat datorren eta ea babesten dituen edo babesten duen osasuna. Orduan, itxi egin zitzaizkigun ate horiek eta
Auzitegi Konstituzionaleko bigarren aretoak, hau batez, ulertu du, gurasoek legitimazioa zeukala, eta Euskadiko auzitegiak ez duela bete Auzitegi Konstituzionalak zeukan doktrina hori buruz. Orduan, desproportzionatua eta lekuz kanpo izan dela gurasosei egindakoa. Oso formalista eta oso gogorregi tratatu dela gurasosen eskubidea auzitara joateko. Eta kalte edo lesionatu egin dela bere funtsezko eskubidea. Ze ondoriak dituen epai honek egiten duna da deuseztatu, anulatu ingurumen baimenari buruz emandako epaia. Eta behartzen du auzitegia berriro beste epai bat eman dezan, baina ja onduan mamira sartuz. Eta erantzunez, gurasosek bere demandan alegatu dituen 10 zio edo motivazio horiek. Horien artean, ikusi dugun bezala, osasunen babesa nahikoa ez dagoela frogatzen duen diktamena. Ondorioak gure kasuan hemen, baina, karo, jurisprudentzia konstituzionala da. Eta honetaz, onura da, izango da, estatu osoko elkarte, auzo elkarte eta talde ekologistentzako edo hiritarrentzako orokorrean. Zergatik, funtsean, diputazioak eta Eusko Jaurlaritzak defendatzen zutena zen. Gurasos sortu da baimena eman ondoren, rekurritzeko baimena, baina nola sortu zehazte ondoren ezin dezute rekurritu. Orduan, konstituzionalak ez. Herritarrek daukate eskubidea beraiek bere izenean rekurritzeko, baina normala denez, elkarte bat sortu eta denen artean rekurritzeko, kolektibamente esaten du. Eta orduan, estatuan asko dira tribunalak ez diala sartzen mamira gai ingurumenarekiko edo hirigintzako gaietan auzoak eta auzo lagunak eta errekurritzen dituzten edo talde ekologistak errekurritzen dituzten gauzetan saiatzen dira kentzen gainetik legitimazio faltagatik. Orduan, honek onura ekarriko dio estatuko elkarte, auzo elkarte eta ekologistei.